Kaixo. Hi, I'm Chef Rafi and welcome to my village. Kaixo. Rafi chefa naiz. Ongi etorri nere showra. From Spain. Now just follow me to my kitchen. Gaur euskal janaria egingo du. Gaur euskal janaria egingo dut, marmitakoa. Bideo hau ingelesez eta euskara filmatuko dugu. This dish is usually cooked with bonito. I'm using fresh tuna. Erregozi hau oso simplea da egiteko eta oso goxoa. Hauek dira behar ditugun osagaiak. Has gaitezen sukaldatzen. Salteatu baratxuria eta tipula olibolioa. Ken iezaiezu bezurrak arrainari eta mania ezazu gatzarekin. Mozitzazu barazkiak horrela. Now let's cook the peppers. Gehi itzazu piper txorizeroa eta piper berdea. Bi tomate. The colors of the Basque flag. I'm gonna pour this much wine. Gehi ezazu ardo zuria eta berondu lurrundu arte. I'm using Basque potatoes from Idaho. This is why fishermen have to bring potato on their boats. Orain gehi itzazu patata. Rafik txefak aida ojo euskal patatak erabiltzen ari da. Gehi ezazu ereino txostoa uresta ezazu eta bero basuan irakintzen duzu 15 minutu. Fish broth is better than water. Arrain salda baduzu ura baino hobeagoa da. Gehitu pimentoia saldari kolore gorria emateko. Salda loditu dezakezu pataten batzuk oratuz. Marmitako, marmita hitzetik dator. Arrantz ontzietan plater hau egiteko erabiltzen zen lapikoa. Beroa basua izan behar du patatak ez austeko. Atuna, neurri honetako zatitan moztu beharra daukazu. Gehi ezazu hegaluzea bero baxutan azken 5 minutuetan zehar. Tradizionalki hegaluzea erabiltzen da, baina bakailaoa edo izokina ere erabil daitezke. Izan gabe, eman dezakegun gauza bakarra da zoriona. Azeria, zurekin berriketan dagoenean, kontu zibili oioarekin. Dirua, mutigin oberena eta nagusirik txarrena da. Apain ezazu perrezilare. Tradizionalki, marmitakoa buztin poto batean zerbitzatzen zen. Jateko ordua, honegin. Jateko ordua, honegin! Marmitakoa arrantzalek asmatu zuten Bizkaiko golkoan eta oso plater famatua da Euskal Herrian. I would like to thank my subscribers for these flowers. If you're Basque, let me know how you cook this dish. I'm
cooking this for the whole entire village. Errezeta asko ditut zuekin banatzeko, beraz, sar ez zaitezte nire webgunean laizte. Eskerrik asko chefrafi.com bizitatzeagatik.